Asko? Etorri gabe ez dakizen bat demora? Zeuk, Ez. Azkeneko bi astetan diputatu nagusik eduki ditu prensa horrek. Gaur prensa horreko honetan herritarrei ematen diegun zerbitzuan egin ditugun hobekuntzak aipatu nahi dizkizuegu. Gaur egun arreta zerbitzuari dagokionez 3 aukera daude, alde batetik arreta presentziala, Aldundian egiten dana, hemen Jauregi Nagusian egiten dana. Internet bidez ere zerbitzua eskaintzen diegu herritarrei eta telefonoz ere bai. Iaz 600.000 hartu eman eduki genituen herritarrekin 3 modalitate hauen bitartez. Datu batzuk emango dizkizue, jakin dezazuen modalitate bakoitza edo zer erabilpen maila duen jakiteko. Aurrez aurreko arreta hemen Aldundian ematen deguna, badakizue lehengo urtean hobekuntza nabaria egin genuela horri dagokionez. Lehengo urtean 17.357 lagun etorri zian Foru Jauregira, informazio eske edo izapideak egitera. Tramite ohikoenak izaten dira informazioa eskatu, erregistroa, familia ugariko ziurtagiria, baku ziurtagiria, bestelako ziurtagiriak eta bar. Eta herritarrei galdetzen diegunean, arreta hori nolakoa izan dan edo ebaluazio bat egiteko eskatzen diegunean, 10etik 9,76 da ematen zaigun nota. 9,6 10etik. Oso nota altua da, beraz, gogo betetzen maila oso altua da. Eta bide horretatik jarraitu nahi genuke. Telefono bidez ere arreta ematen dugu, urtero 90.000 dei inguru jasotzen dira Foru Jauregian, eta orain arte egiten duguna da dei horiek jaso eta bideratu zerbitzu batera edo bestera. 3. modalitate bat ere badegu, internet bidezko arreta, hau da gehien erabiltzen dena, egoitza elektronikoa, egoitza.gipuzkoa.eus bezala ezagutzen dena, 551.000 erabiltzaile baino gehiago izan zituen joan den urtean. Sesio kopurua 1.329.935, bisitautako horri kopurua 2.764.000 baino gehiago, gehien bisitatzen diran orrialdeak dira Gipuzkoako aldizkari ofiziala, ia 20% hori bisitatzen du, 16,54ak sarrerako orrialdea, eta horrela datu gehiago, gero zehaztasun gehiago emango dizkizuenak horrela nahi izango bazenute. Bataz beste 2 minutu eta 18 segunduko denbora pasatzen dute herritarrek online zerbitzu honetan. Helburua zein dugu? Helburua dugu herritarrei ahalik eta zerbitzu hobea ematea, bai? Gertutasun hori bilatu herritarrekin, zerbitzu on bat eman, zerbitzu moderno bat eman eta beraientzako erresa izango dena. Gogoratzearren, aurreko urtean EY konsultorak azterketa bat egin zuen eta estatu mailan digitalizazio arloan aurreratuena Gipuzkoako Foru Aldundia aitortu zuen, bai? Beraz, digitalizazio alorrean lehenak estatu mailan geugera, gure erakundea da, eta beraz, zentzu horretan ere lanean jarraitu nahi dugu, ez gera geldirik gelditu. Beno, berrikuntzak aipatzen dizkizuen, berrikuntzak egingo ditugula edo egiten ari gerela, orain arte aipatu dizkizuedanak dira gaur egun ematen diran zerbitzuak, eta berrikuntzak zeintzuk izango dira. Modalitate berri bat jarriko degula abian, eta izango da aplikazio bat, telefonoan deskargatzeko aukera izango deguna. Bai, arreta du izena, oso modu errazean deskargatu leike, iOS eta Androiden bitartez deskargatu leike, eta atzean dezuten edo parean dezuten pantalla horretan ikusiko dezute nola funtzionatzen duen. Oso erraza da, oso simplea da, besteak guk egin behar deguna da zerbitzu oso on bat eman, baina irisgarria ere, alegia edonork erabiltzeko modukoa, oso erraza izatea. Eta hori dain zuzen ere aplikazio honen bitartez lortu duguna, bai? Arreta du izena, berriro diotsuet, eta albalin badezuten mesedez deskargatu, ikusiko dezute zenolako arreta emango dugun aplikazio honen bitartez. Ze zerbitzu emango dira aplikazio honen bitartez? Alde batetik, egoitza elektronikoan eskaintzen diran tramite guztiak honen bitartez egin daitezke. 384 tramite dira aplikazioaren bitartez egin daitezkenak. Informazio bilatzailea oso aurreratua, oso ona, eta hor edozein informazio ere
dezakegu eta eskuratuko dugu. Bulego fisikoei buruzko informazioa ere aplikazio horretan jasoko da, alegia egoitzak nun dauden, nun informazioa eskuratu dezaketen, modu presentzialean eta bar. Horrez gain baita atentzio telefonikoa edo nun eduki dezaketen eta zuzenean harremanetan ere jarri daitezke telefonoaren bitartez, aplikazio hori erabilita, eta iragarki ofizialak, lehen aipatzen dizuen jende askok iragarki ofizialak jarraitzen dituela online eta beraz aplikazioaren bitartez ere eskura izango dituzte telefonoaren bitartez. Aurrera pauso nabarmena da beraz, laugarren modalitate hori sortu dugulako, baina gaur egun eskaintzen ditugun zerbitzuetan ere aurrera pausoak eman ditugu eta horiek ere aipatu nahi dizkizuet. Telefono zerbitzu bat abian dugu, 943-112-111 dena, orain arte 2 langile zeuden zerbitzu horretan arreta ematen zutenak, gaur hilabete honen hasieran 3 pasa dira, 3 langile dira zerbitzu hori emango dutenak telefonaren bitartez, eta ez dute egingo orain arte bezala deia hartu eta desbideratu, gehiago ere egingo dute. Informazio hobea eskainiko zaie herritarrei. Alegia, lehen mailako informazioa emango zaie, tramiteen inguruan, oinarrizko informazioa, kanpainen inguruko informazio, guzti hori ematen joango dira, hasi dira jada eta prestatzen ere ari dira, beraz horretan ere hobekuntza nabarmena egingo dugu. Ez dugu itxaron beharko zerbitzua batekin harremanetan jartzeko edo, baizik eta zuzenean telefono bitartez lehen mailako informazio hori emango zaie eta langile gehiago ere izango dugu. Eta presentzialari dagokionez, badakizute Aldundian ematen dela arreta presentziala, eta txara eta errotaburu ere badauzkagu, bakoitzak berari dagozkion informazioak ematen ditu, alegia txaran gizarte politikari dagozkionak eta errotaburun ogasunari dagozkionak, baina leihatila bakarra nahi dugu Gipuzkoarrentzat, eta bai errotaburun eta bai txaran ere arreta emango da Foru Aldundian ematen den bera. Urte honetan zehar egingo da pauso hori. Guretzat ere garrantzitsua da ematen dugun pauso hori, alegia inguruetan bizi direnek ez dute zertan Aldundira etorri behar, errotaburun eta txaran ere, gaur egun hemen, soilik hemen jasotzen den informazioa, han ere, bi egoitza horietan ere, eskuratu ahal izango dutelako modu presentzialean. Lehen aipatzen dizuen bezala, helburua da leihatila bakarrera jotzea, eta horretaz aparte noski, herritarrei ahalik eta informazio onena ematea. Por lo tanto, recapitulando, el objetivo que tenemos como Diputación Foral de Guipúzcoa es ofrecer el mejor servicio posible a la ciudadanía de Guipúzcoa. Hoy en día ofrecemos un muy buen servicio que está muy bien valorado por parte de la ciudadanía guipuzcoana, más de 600.000 contactos durante el año 2019. Tenemos 3 modalidades, la presencial, online y telefónica, y vamos a crear una nueva modalidad que ya está creada y que ya está en marcha, que es la nueva aplicación Arreta, que se puede descargar tanto en iOS como en Android. Ahí van a poder realizar todo tipo de trámites, hasta 397 trámites, recabar información, consultar información, conocer también cuál es el servicio de atención que hay en las diferentes sedes, incluso ponerse en contacto directamente desde la aplicación de manera telefónica y consultar, por ejemplo, el diario oficial de Guipúzcoa, que es algo que se suele consultar de manera muy habitual. Pero no solamente eso, aparte de la aplicación también vamos a hacer vamos a ofrecer un mejor servicio tanto en el aspecto telefónico, porque vamos a ofrecer un servicio ya de entrada que no solamente va a dirigir a los departamentos, sino que va a ofrecer un servicio de primer nivel telefónico sin esperar a desviar al servicio correspondiente. Vamos a ofrecer información sobre los trámites que quieran realizar, sobre las campañas que están en marcha, documentación, registro, etcétera, se va a poder ofrecer directamente desde el propio teléfono sin esperar a desvío. Y vamos a reforzar ese servicio con la incorporación de una nueva persona que va a trabajar en este servicio. Y en cuanto a la presencial, hasta ahora teníamos un lugar principal, que era la Diputación Foral de Guipúzcoa, el Palacio Foral, donde venía la ciudadanía a pedir servicio de manera presencial, y teniendo en cuenta que tenemos tanto Txara como Errotaburu, en las que se ofrecen servicios especializados, tanto de política social como de Hacienda, van a ir a lo largo de este año incorporando también el resto de información, trámites que se ofrecen en el Palacio Foral. Por lo tanto, vamos a avanzar, vamos a mejorar la atención que damos a la ciudadanía de Guipúzcoa de manera
considero importante. Y el objetivo, evidentemente, será ir hacia la ventanilla única. También subrayar que la consultora EY valoró en el año 2019 a la Diputación Foral de Guipúzcoa como la institución más avanzada en la digitalización. Hortik aurrera, galderarik izango bazenute, erantzuteko prest nago. De todo el Estado español. La aplicación se puede bajar. Habréis visto en la pantalla cómo funciona. Si queréis, luego en un momento os explico cómo va, pero es muy sencilla de utilizar. Lo he entendido hasta yo, que soy, digamos que no muy hábil con todo lo que es lo digital. Pero vamos, sí, es una aplicación que ya está disponible, que está en marcha y que funciona de manera muy fácil y accesible, que es el objetivo. Bai, besterik ez balego? Oso ondo. Eskertzen dizuet. Arreta. Eta egun hona izan dezazuela. Mira, minutu bat balena daukazute.